Gure gaurko ikasleak xagua edo joysticka erabiltzen du, baina ezin du klika egin. Orduan ikusiko dugu ze ezarpenak erabili ditzazkegun klik hori egin ahal izateko. Sartuko gara eta bilatuko dugu sistemaren ezarpenetan sarbide unibertsala. Honen barruan, erakusleak kokatzea eta klik egitean sartuko gara. Hemen 3 aukera ditugu. Lehenengoak emango digu aukera zenbaki teklatu numerikoarekin geziak mugitzeko. Kasu hontan ez da oso erabilgarria izango. Bigarrengoan, bigarren mailako klik simulatuak egingo diguna da ezkerreko klika apretaztuz gero eskubiko klikaren forma egingo digu. Eta hirugarrengoak egingo digu klik enfokatzean. Hau da, hau aktibatuz, tekla baten gainean edo toki baten gainean jartzen baldin bagara, epe labur batean klik egingo digu klikatu gabe. Hau aktibatuko dugu eta ikusiko dugu nola egiten da. Bi aukera hau aterako zaigu eta bi aukerak emango dizkigu. Bata da atzerapena, laburra edo luzea, horrek esan nahi du zenbat denbora egongo garen zerbaiten gainean klik egin ahal izateko. Eta bestea da mugimenduaren atalasea eta horrek esan nahi du zenolako prezizioa beharko dugun xagua jartzeko nonbaiten egin ahal izateko. Handia jartzen baldin badugu, agian mugitu ahal izango dugu pixka xagua, adibidez dardara duten ikasleekin, eta hala ere klik egingo dugu. Orain probatuko dugu dokumentu bat. 4 aukera ematen dizkigu, bada klik bakuna, klik bikoitza, arrastratu eta bigarren mailako klika. Gure onboarden ere emango dizkigu aukera berdinak, hemen ditugu. Klik normala, eskubiko klika, klik bikoitza eta arrastratu. Orduan, gainean jartzen baldin bagara, idatziko dugu. Adibidez, kaixo jarriko dugu. Ni orain ez naiz klikatzen ari. Programak egiten du. Adibidez, eskubiko botoia sakatu nahiko bagenu, hemen gainean jarrita, klik egingo zigun eta eskubiko botoiaren aukerak emango zizkigun. Arrastra egin nahi badugu zerbait aukeratzeko, gainean jarriko ginen eta markatuko zigun. Berriz ere klik arrunta hartzeko, gainean jarriko ginen eta jarrituko ginen.